nahi dut balorazio txiki bat aste honetan, bueno, pues, gertatutako pues, ekitaldi eta hainbat ekimenetan, pentsatzen dugula argi geratu dela, mai gainean bi eredu existitzen direla, bata EAJ-arena, eredu kontinuista bat, eta ostean EH Bilduk planteatzen duen eredu berritzaile eta soziala, ez? PNV-rena Urkulluk agertu duena aste honetan zehar, krisialdi dagokionean, eredu kontinuista, krisi ekarri gaituen neurri eta errezeta berriak hortan sakontzea proposatzen duena. Arduratuta ikusten dugu Madrilen inposizio politiko eta ekonomikoari men egiten diola. Parlamentoan ikusi ahal izan da, ze indefinizioaz jokatu izan dan, baina bueno, pues, beldurra daukagu eta horrela konstatatzen dugu, ba, pentsatzen dugula PP-ren eskutik datozen eskuineko errezetak murrizketakoak aplikatuko dituela, ez? Gatazkaren konponbideari dagokionean esaten da bake eta demokrazia osoaren legegintzaldia izan nahi dela, oraindik ikusten dugu giza eskubideen eta herritarren askatasunen murrizketa asko eta asko gertatzen ari direla, ez? Eta euren partetik inolako konpromiso zehatzik ez egoera horri ze irtenbidea eta ze erantzun zehatza emango zaion. Buru jabetzaren alorrean 2012 urte honetan inork ez daki oso ondo ze planteatzen ari den PNV-ren partetik, ez? Zein dan bere proiektu erreala. Norarte heldu nahi duen estatus berri horretan, ba, behin eta berriro kanpainan zehar batez ere adierazi duena. Erabakitzeko eskubidea ia inolako intentziorik gauzatzeko inolako borondaterik daukan ez dago argi. Eta beste alde horretan, EH Bilduk, ba, aste honetan, esplizitatu izan duena, ez? Beste eredu bat, beste alternatiba bat badagoela mai gainean utzi duena. Krisiari ikuspegi sozial batetik aurre egiteko borondatea, eredu ekonomiko eta politiko berri eta justuago bat eraikitzeko. Gatazkaren konponbidean urratzak emanez eta konpromiso berriak hartuz, esparru ezberdinetan, eragile guztien eta herritarren protagonismoa bermatu nahi dugu. Eta buru jabetza eta erabakitze eskubidean, ba, eslogan utzal baino, nahi dugu eguneroko praktikan gauzatzea. Ondorioz, PNV-ek bultzatuko dituen politikak eskutatu egin dizkie herritarrei, parlamentuan itxiz, parlamentuan entzerratuz, bertara mugatuz, kalearekin transmisio kate zuzenik gabe. Hori da, Urkulluren diskursotik eratortzen zena, eta ostean, Egibarrek egin zuen diskurso erasokorrak, ba, ke gortina baten moduan jarri nahi izan zuela, benetan sakontasunean eta behar dan moduan ezin aztertzeko. Murrizketa zeharlotan egingo dituen galdetu genion hainbat aldiz Urkullu jaunari, baina erantzunik ez zigun eman. Guk argi dugu, privilegioetan murriztu behar da, onura sozialik ekartzen ez duten azpiegitura handietan murriztu behar da, esken atoki berri honetan, seguridadean edo agian, errepresioan, soberan dauden gastuak egin behar dira. Ostean, EAJ-aren eredu sozioekonomikoa sakontzea eraman gaitzake Grezian sufritzen duten egoera antzeko batera. Murrizketak zerbitzu publikoetan eta babes sozialean badira aurrez aurre eukiko gaituzte. Hemendik aurrera, orduan, azpimarratu nahi dugu, gaineroko taldeekin hitz egiteko eta akordioak bilatzeko irekiak gaudela, beti ere akordioak herritarrei erantzunak emateko baldin badira. Are gehiago, emergentziazko egoera honetan.
Zentzu horretan, Jaurlaritzari, ja gaur Jaurlaritzan aritzen direnei, dei egiten diogu, lehenbailehen lanean jartzera, bizi dugun egoera latz honek eskatzen duelako.